Argi utzi nahi dut sarrera oharpen bezala, gaurko gertaerengatik guztiz haserretuta nagoela. Eta nire amorruaren maila espresatzeko aleginetan simbolismo violento sexuala deitzen dugunaren pila ikaragarri bat erabiliko dut segurazki. Eta zuek bioketzaretela horregatik minduko segurtatu nahi dut. Ba, egia esan uste dut aldu dala oharpenik gabe, Malcolm. Ixo! I puta xo. Zureko bazulo puta isten ikasi behar duzu, bai? Gaur zure kakazar ustelezko lehen arrautzalodia bota duzu. Medioen datu galera estrategia hartu eta laxante batekin batera janduzu. Eta gero zure ipurtzulotik irten da 300.000 orduko. Jarri aldo nire herrieta aurpegia. Ez, hau da nire herrieta aurpegia. Jainkoa. Linton. Tucker xauna, ez da? Aproposari zara joditzen. Arazoren bet, Tucker xauna. 9 urteko mukizu batekin bilara izan dut oraintxe. Axota zari zara. Gure langileri konenetako bet. Harvarden ikasien notarik onenak, azkarren eta honenetakoe. Ba bere bilara lako notak letra sopas idatzita zuten. Irtetean bere silborestearekin estropezu egin dut. Barkatu gure langileak hain gaztiak izan da hain postu handiak lortzea arazo bet bada, baina hori ez da garrantzitsua. Uste dut zure lehen ministroak niretzat informazioa ekartzeko errandizula. Bai, aldori. Bai, antza zure talentu handiko umemokoen arraza gorenak ezin du lan honik egin. Titia hartu eta Power Rangerekin jolasten duten bitartean. Beraz benetako gizon bat bidali dute zure ipurdia salbatzeko. Entzun, prostituta bat edo pizza banatzaile bat ez pasara zoaz pikutara. Steve Mercedes jan edo egin txortan atean dagoenarekin pikutara zoa zela, ez eskerrik asko. Psikopata asko ezagutu ditut bizitzan. Baina bat ere ez, zu bezain aspergarria. Hau da, zu zara aspergarria, ostia. Barkatu, badakit ez dituzula itxitxusiak gustuko. Beraz, utzi hori konpontzen. Kabr, izartxo, aspergarri, puta zara. Begira, esaten ari zarena hau da, hitzak baino ez dira. Ez benetako deklarazioak. Hori zera da, hau da, zera haizea egongo balitz. Arpa baten gainetik. Eta arpa horren kordak joko balitu, eta arpak esango balu ez beharrez, katu bortxatzailea naiz. Horrek arpa hori katu bortxatzailea dela esan nahiko luke, benetan, bizitza errealean, hau da, benetan. Bai, galdera ona da hori, bai. Esan behar aldion nagusieri ez du dala uste lan honetarako balio duzunik. Lehen astean kaleratzen banau bera dagoela jodituta ematen duela esan duzu. Bai, baina hori lehen zen. Zure arazo bakarrak broma puta bat egunkarian, eta Albako dukesak asunetatik pixa datean egiten duen aurpegia zedenean. Zure inguruan joan behar naiz jendari pegatinak jartzen, batzuk txekandi bat eta beste batzuk ekizandi bat dutela. Zure ahozulo puta, noiz itxi eta noiz ideki jakin dezazon. La hostia. Baina horrek gehiago naztuko zaitu ezta? Nazte puta bat da hori. Ekizak ikusi eta esango zenuke. Kaka, ekizak lekua markatzen du. Kontatu beharko diot pertsona txiki honi lehen ministroen erekzio desfontzio putarena. Sartu hau zure buruloan, bai? Esan hitz bakar bat, honi buruz, putakume ergela raioa! Eta zala erauziko dizut, zure amaren urte betetze festarako jantziko dut eta zure barrabilak bere hankan igurtziko ditut Bohemian Rhapsody puta kantatzen dudan bitartean, bai? Orain, alde nire bistatik. Eskegi egin duzu ez da berazkume puta kakazar. Lagun, itzitxusi nahiko dira xada aduz? Mosukatu nire barrabila kabroilo di hori. Simon? Orain ez maitea, lanpetuta nago, zoaz pikutara. Ez zaitut pikutara bidali eta oraindik hemen zaude. Ba, hemen nago oraindik, bai? Zo, omeki jauna, lehen araua, pikutara bidaltzen zaitut, zer egiten duzu? Ba, joan egiten naiz? Etorkizun edarra duzu, zoaz pikutara. Bai. Zure eskumenean. Bai. Zer hosti uste duzu dela hau, erregen garaiko antzerki bat? Gobernuaren departamentu bat da hau. Ez Jane Austen putaren novela puta bat. Utzi zure eskumenari 15. mendeko txapeltxader bat jartzen eta gero zure kakazulotik sartzen zaldizakin lubrikatu batekin. Ezin nauzu joditu, jodia zina naiz. Joditzen zein gero joder nire ipurtzulo putari hartz putak aterako zaizkio. Eta entzun mesedez, ez nauziko entzungo. Ez duzu senaralu bat eta egunero eskolara tronu eramangarri puta baten doan araba bat bakarrik. Gainera, erotuta zaude. Jainkoa zu, omniondamen puta bat zara, hori zara zu. Kafe makina hori bezalakoa zara, badakizu, bihitik atilura, kakazarra. Atea istea, nork asmatu zuen hori.
Wilma! Dei bat egin behar dut! Egin dei bat! Deitu lagun puta bati. Takerren araua. Kabroi batek zerbait jodi badezake momenturik jodituena aukeratuko du joditzeko kabroi hori kabroi bat delako musuzapi baten brodatuta dute saldia. Ednap. Zer? Ednap, EDNAP, ez da nire arazo puta. Una? Gustatu zaizu? Bai da, Gaur una. asko erabiliko dudalako susmo dut. Ei, zu! Oso informe ona, benetan, oso ona, ia irakurriare egin dut ostia. Zein da gustatzen zaizun film hori? Zein film? Ilea apaintzaile putarena, espazioko ilea apaintzaile eta kauboia. Tipoak zera latazko lagun bat eta gurpildun paperantzi bat ditu. Bere aita robota da eta bere arrebarekin txortan egin du. Legoak, denak daude Lego putaz eginda. Star Wars? Star Wars, bai. Baldaukazu berri honik. Barkatu, baina zera baldakizu nik- etxeko utxarren enoko laurogeita marildako gizazalez eginda dagoela, hori zarazu. Niretzat. Ez Malcolm da. Nire ere, bai? Nola egiten da bi? Simon, ez zait gustatzen gobernu honetan lan egiten duen inori buruzko zerbait albistegiagatik jakitea hil egin delako espada. Egon hemen, orain. Badakizu zer? Aurrera. Idatzi aurre ikustezina. Bide batez, nola egin beharko nuke hitz zure emaztearekin zuk eta nik dakigunari buruz? Karta, emaila edo zer. Agian tarta baten jarri beharko nuke. Bai, zure senarrak traizioa egin zizun urriaren 3an. Eta zorionak aurberriaren gatik. Bai, agian hobeda aurre ikustezina ez idaztea. Bai, ongi, putagur.